Eguna ondo amaitu eta deskantsatzea nahi izanez gero, segi ikusten. Jokin Atxaga naiz, Atlon enpresako langile eta kirol orientazio zerbitzutan egiten dut lan. Gaurkoan, 5 gomendio emango dizkizuegu eguna ondo amaitzeko. Hasteko, egunean zehar sortutako tentsioak lasaitzeko, ariketa edota jarduera lasaigarriak egitea gomendatzen dizuegu, luzaketak edo yoga bezalako jarduerak. Bigarren gomendioa, eguneko azken otorduan, azukre eta gantz askoko elikagaiak saihestea gomendatzen dizuegu. Hirugarren gomendioa, pantailek gure burmuinean sortu ditzazketen aktibazio mailak ekiditzeko, ohera joan baino 3 ordu lehenago alde batera uztea gomendatzen dizuegu. Laugarren gomendioa, gorputzaren erritmoak errespetatuz, 10-11 aldera ohera joatea gomendatzen dugu. Gorputzak deskantsatzeko beharrezkoak dituen 7-8 orduak lo egiteko. 5. eta azkenengo gomendioa, behin ohean gaudenean, meditazio edota arnasketa txiki batzuk egitea gomendatzen dizugu.